Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ilargia uretan murgildu da, itxasarain txikien atera. Uraren oskirriaren zirrara, ondarre pelaren alboan. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia, ene maite biok jolasean, olatu zipriztin artean. Gaurkoan Altsaxura hurbildu gara, Naiara Diez, saskibalo jokalari profesionalarekin egotera. Zer moduz, Naiara? Oso, ondo, eta zu? Oso ongi baita ere, lehenik eta baina aurkeztu zazu zure burua. Bueno, ni Naiara Diez naiz, Altsaxuarra, eta urte asko daramat saskibaloian jolasten. Eta gaurkoan nire bizitzaren zeinbat gauza berri ikusiko duzue. Nun sortua? Altsaxuarra, bai. Altsasun sortu nintzen, saskibaloian hasi nintzen 7 urterekin gutxi gora bera, nire lagunekin jolasten eta azkenean profesional mailara iritsi nintzen, espero gabe eta niretzako berri polita izan zen. Nungo egiten duzu zure burua? Nire herria Altsasu da, eta beti hemen bizitzen egon naiz, azkenan nire lagun oberenak hemen daude, nire kuadrilla hemen dago, eta nire familia bai. Beraz, beti liga bukatzen dugunean, maiatza aldera, beti herrira etortzen naiz, eta hemen bizitzen ditut nire momenturik hunkigarrienak. Harritzekoa bada ere, baita ere txikitasuna, eta haurtzaroa baita ere aipatuko dugu. Oroitzapen politak aldituzu? Bai, hemen beti bizi ditute nire haurtzara hemengoa da, gero nire lagunak hemengoak dira, bai, eta nire haurtzaro guztia hemen egin dut. 16 urte bete arte, Iruñara joan nintzela, saskibaloian jolastera, eta nire esperientzia, astera. Zertan jolastetan ibiltzen zinen? Ni saskibaloi jokalaria naiz, baina beti kirolaria izan naiz. Beraz, eskolan txapelketa txikiak egiten ziren eta futbolean jolasten nuen nire lagunekin eta mutilekin, klaseko mutilekin, pelota txapelketa egin zuten Zelandi eskolan, eta nire lagun minarekin, Mariarekin jolastu genuen txapelketa eta irabazi genuen, beraz patina jartzen genituen eta Zelandiko pistetara juten ginen kirola egitera edo patinatzera, beraz kirolaria naiz eta momentu horiek beti buruan ditut. Kirola izan duzu beti oso presente, zure egunerokotasunean? Bai, gainera etxean beti kirola modu oso gertuz bizi dugu, edo nire aita saskibaloiko arbitroa zen, eta txikitatik jo nintzen bere partiduak ikustera, eta gainera Nafarroako selekzioan hasi nintzenean 12 urterekin, Iruñara joan behar nintzen entrenoak egitera, eta nire aita bide batez ara eramaten nintzen, eta gero bere partidua bukatzen zenean, nire bila juten zen, eta ni entrenatzen nengoen bitartean bere lana egiten zegoen, azkenean arbitroa zen, eta partidu asko ikusi ditut, eta nire aita eta nire ama beti egon dira nirekin, eta hori eskertzekoa da. Beraz, Zelandi eskolan ikasi zenuen, oroitzapenak aldituzu irakasleenak, eta oroitzapen politak, koloretan, txuri-beltzean? Oroitzapen oso politak ditut. Azkenean, Zelandi nire herriko eskola zen, edota, eta hor bizi nituen momentu ikaragarri onak. Azkenean irakasleekin sentitzen zenun gertutasuna ikaragarria zen, gero orain urteak pasata gogoratzen dituzu zenolako esperientzia polita izan zen eta zenolako irakasle onak izan zenituen. Eta handitzearekin zer izan nahi zenuen? Azkenean kirolaria naizenez, beti kirola normaltasunez ikusi dut, baina ez nuen espero lehenengo mailara ero profesional mailara ailegatzea, beraz nire ikasketak egiteko argi neukan magisteritza egin nahi nuela, eta hala egin nuen
ikasketak eta kirola batera egiten, eta Zaragozara jo nintzenean magisteritza egin nuen, eta beraz, kirola oso ondo dago, profesional mailara ailegatzea oso ondo dago, baina gero zure atzean ikasketak izan behar dituzu. Beraz, haurtzarotik gaztarora pasa dugu ikasketak, diozun bezala, magisteritza ikasi zenuen, bokazioz edo hala beharrez? Bokazioz. Ni beti, 16 urte bete nituenean, entrenatzaile sartu nintzen, aurrekin, eta iaz utzi nuen, azkenean Europan jolastuta eta denborarik ez nuen, baina azkenean urte asko sartu ditute aurrekin, eta bokazioz da. Gainera nire etxean bai, nire izeba magisteritza ikasi zuen, irakaslea ohia zen, eta hori ez dakit familiatik edo nire izairatik dator, baina bai, magisteritza ikasi dut eta oso horren nago. Beraz, aurrak gustokoak dituzu? Bai, asko. Eta nora bizi izan zenuen zure gazte garaia? Hemen Altsasun herrian edo nun egin zenuen gazte garaia gehien bat? Gehien bat hemen Altsasutik 16 urtekin jun nintzen Iruñara, eta han egon nintzen 18 urte bete arte. Gero, nire gaztaro urrena, Zaragozan egon nintzen 18 urtetatik 22 urteak bete arte, eta profesional mailara jun nintzen, baina nire gaztaroa hemen gogoratzen dut, eta oso sanoa zen, azkenean kalean ibiltzen ginen, lagunak betikoak ziren, eta normaltasunez bizitzen nintzen hori gaztaro hori. Beraz, errebeldea zinen edo lasaitxoagoa? Lasaitxoa nintzen, bai, nik uste, gero orain pentsatzen hasten zara, eta oso normala nintzela uste dut, eta nire lagunak horretara bai lagundu didate, edo beti nire ondoan egon dira, eta orain ikusten dut zenolako zortea daukadan, herriko jendea ezagutzeaz, nire lagunak beti horregoteaz, eta profesional mailan zaude, baina azkenean Altsasuko herritar bat naiz, nire lagunen laguna eta nire familiaren alaba, beraz. Nola konpaginatu zenituen ikasketak eta kasu honetan lana, ez? Saskibaloia? Gogorra izan zen, azkenean profesional mailan bitan entrenatzen duzu egunean bitan. Beraz, goizez juten nintzen unibertsitatera, behar bada 8-tatik 11 arte, gero korrikan juten nintzen pabelloira entrenatzera, igual 2 ordu, 2 ordu terdi, gero etxera bazkaltzera juten nintzen, gero berriro unibertsitatera juten nintzen 7 arte, 3-tatik 7 arte gutxi gora bera, eta gero 9-tatik 11 arte entrenatzen genuen Zaragozan. Beraz, gogorra izan zen, baina 18-20 urterekin gustoz egite duzu. Beraz, nomada izan zarela esan dezakegu? Bai, urte asko pasa ditut hemen Altsasun, baina gero 16 urtekin hemen diju nintzen, eta egia da oporrak hemen beti pasatzen ditu dela, baina urtean zehar leku asko ezagutu ditut eta esperientza polit asko bizitu dela. 4 urtez Zaragozan, gero itzuli nintzen Iruñara Obenasa taldearekin, eta gero Obenasa desagertu zenez, Gernikan bukatu nuen 26 urterekin orain arte. Eta kirola eta lana bide batez ere gaur egun uztartzeko, zer egiten duzu egunerokotasunean, zer duzu gustuko egitea? Lehen esan dizudan bezala ordu asko sartzen ditugu polikiroldegian, beraz, hortaz, ahazteko pixkatxo bat, pertsona normal bat egiten duen bezala, lagunekin egon, zinemara joan, bueltatxo bat emon, edo tabernan kafetxo bat hartzea, guretzako oso berezia da eta oso normala da. Bizi lanerako edo lan egin bizitzeko, zein uste duzu dela egokiena? Lan egin bizitzeko. Azkenean zure bizitza daukazun gauzarik importanteena da, beraz nire lana, gero hor dago, baina hortik deskonetatzeko edo bizitzeko nire bizitza importanteena da eta gero lana dago. Saskibaloia zuretzako bizipoza da? Bai, noski. Azkenean nik uste dut oso arro sentitzen naizela maila honetara ailegatzeaz, baina oso gogorra izan da, hori bai esan behar da. Azkenean, 16, 17, 18 urte dituzunean eta profesional maila zaudenean gauza asko alde batera uzten dituzu, edo lagunekin momentuak, inauteriak edo festa espezialak, ez? Alde batera utzi behar dituzu, baina beste alde batetik momentu espezial asko ematen dizu eta lagun berri asko ematen dizu. Beraz,
oso harro sentitzen naiz eta bueno, zure kirol espeziala edo zure kirol berezia, zure lana bihurtzea, niretzako oso polita da. Adinera aurrera joan ahala, ikuspuntua, bizitzarekiko ikuspuntuare aldatzen dela, esan dezakegu? Bai, hori egia da. Azkenean, ez da berdina bizitzen zuen momentuak gaztaroan edo orain. Orain daukazun heldutasuna, laguntza dizu gauzak beste perspektibatik ikusten eta gauzak gauza txikiak edo txikiagoak direnak pentsate ditugunak bereziak egiten. Beraz, hori heldutasun hori nabaritzen duzu, baina kirolean eta bizitzan. Bueno, Edurne Euriz eta Maria Errazkinekin gaude. Naiararen lagunak, ezta? Bai. Noiztik ezagutzen zarete? Ni txikitatik ez, ni beranduago ezagutu nuen institutoan edo, DBH-en. Zu, Maria? Gure kasuan, txikitatik, Altsasukoa gara biak, adin berdinakoak, eta eskolara elkarrekin joaten ginen, orduan, ezagutzen gara, hori, ezagitoen dela hogeita piko ja urte, amatxo. Txikitan, barkatu nolakoa zen Naiara? Nik ez dut uste asko aldatu duenik, alaia, mugitua, baina ez mugitua holan kirol arloan gehien bat, Txikitan ibiltzen ginen pila bat kirol ezberdinak egiten. Kuriosoa, saskibaloian adibidez gutxi aritu gara. Baina, beste kirol askotan oso ona zen. Gainera guztietan parte hartzen zuen eta pilotan, futbituan aritu gara pilo bat, frontenisean. Gero nik uste dut saskibaloiako zalea bakarra bera zela, orduan bere ez dakit nola esan, gurekin zegonean beste gauzak egiten genituen eta gero bere kabuz, saskibaloiko mundu horretan sartu zen eta horre ibili izan da. Uste zan agian etorkizuna izango zuela kirolen batean, ja ezagit saskibaloia, bizik eta kirolen batean? Bai. Gustatzen zitzaion, txikitatik. Eta ikasketetan? Ona, ikasle ona izan da. Klasean eta ezen hola ikasle zaratatxu bat, ezen, ona, noten atletik ere, ez da 10ko ikasle bat izan, baina beti ondo joan da. Bai, eta gainera berak ere bere ikasketak egin ditu, saskibaloian egoteak ez dio, traba hori jarri edo ezakin dola esan, azkenean berak bere bidea egin du baita ere arlo horretan. Eta, ikaslea, nik uste dut ikasle ona zela. Eta haurtzaroan bihurria zen edo lasaitxoagoa? Lasaitxoagoa. Nik uste dut bera ez dela bihurria orain ez da ere. Orain ere. Orduan, Gaur egun ere ze maiztasunarekin ikusten zarete? Gehien bat udan. Ze denboraldian zehar, partidoak ditu, entrenamenduak ditu, beraz, hori, udan. Astebururen bat etortzen da, baina gutxi ikusten gara. Bai, gero liga eta bukatzen denean bagian kopan sartzen dira, baina ez du, azkenean maiatzaldean etortzen da herrira eta hortikan berriz ere hasi arte. Hori da. Uste duzuen Naiara profesional bihurtzeak bere izaeran edo nabaritu zen zaiola? Ez dut uste. Hori, gauzak aldatzen dira, azkenean ere, bakoitzak bere bidea jarraitzen du, bera ez dago hemen, baina izaera aldetik ez du. Izaera berez ez du aldatu. Ez. Eta Naiararekin izandako edo bizitako momenturen bat, anekdotaren bat, baduze pasatzen zaizue burutikan? Bere urte betetze egunean, berak ezer jakin gabe, bere amarekin eta bere taldekide batekin, egin genuen zerbait antolatu eta Zaragozan agertu ginen partidu batean pabelloian.
Ara gertu ginen, egin genituz, osea, hemendik pankarta bat egin genuen, Kamiseta kamiseta batzuk batzuk. margotu genituen, eta hartu genuen trena, eta joan ginen Zaragozara. Jarri ginen justo kontrako taldekoen ondoan, ez? Eta etorri ziren gure bila, ze karo, eraman genituen, nola da, jenbe bat eraman genuen, Silbatoren bat, edo etorri ziren bombo batzuekin, gure bila. Bai, jun ginen 4 edo 5 pertsona, baina, bueno, bazirudienan, Animatu zineten guztiak azkenean, ez? Geundela. Bai. Hori zan ideia. Eta aurreko urtean ere, jakin badakigu Naiarak botatzuela gainera Altsasuko festen txupinazoa, ez? Nola bizi izan zuen berak egun hori? Ba, ez zegoen oso urduri, gero momentua llegatu zenean, baino berak esaten zuen, ez zuela... Espero zuen halako momentu bat noizbait bizitzea Altsasuko herri batean? Ez. Baina etorri zitzaion eta pozik, ezta? Bai. Naiarari gustatzen zaion kantaren bat, kanta bereziren bat, burutik pasatzen alzaizue? Gustatu ez dakit, baina niri gogoratzen Naiarak gogoratzen didan kanta, da Marc Anthonyrena Vivir la vida, edo... Bira. Zergatik ez dakit. Baina taberna batean jartzen dutenean, beti, etortzen zait burura Naiara. Eta audioren bat bidaltzen diot, beti. Bere izarekin ere lotuta dagoela, ez? Bera oso laia da, ordunako abestiak, olako musika, bai, gustatzen zaio. Eta amaitzeko 3 hitzetan Naiara Diez. Irrifarra, alaia, eta... Zaila da holan 3 hitzetan, ez? Pertsona baten osotasun hori bilatzea. Baina agian, nik uste dut alaitasuna dela bere... Beti irrifarrarekin dago. Utziko dugu hitz bakar batean? Bai, alaia esan. Alaia, bai. Burun zaude eta gertu, sentitzen zaitu ni. Lagungar gauak esan ari zergaitik, irrifar batekin ez zaude nirekin. Lasai maitia ulertu, zergaitik nik ere. Ezin edan bizizu gabe, xuabe, zurekin baina zu gabe. Naiara, jakin badakigu, saskibaloiko profesionala zarela gaur egun, baina, hitz egingo dugu pixka bat baita ere zure ibilaldiaz, zure historioaz baita ere. Nun izan ziren zure hasierak? Baitu, nire hasierak hemen izan ziren, pista honetan. Piskatxo bat aldatuta dago, urte asko pasa dira eta, baina hemen hasi nintzen 7 urtekin, eta lagunekin jolasten, eta profesionalizateko ideiarik gabe, baina ondo pasatzeko edo ondo pasatu dudan momentuak hemen ordu asko sartu ditut eta gustora gainera. Zenbat urterekin hasi zinenean baloiarekin manejatzen eta kantxetan, eta leku berezi bat duzu hola gogoan, kantxa bereziren bat, hau honetaz aparte? Beitu, hemen partidu asko jolastu ditugu, 7 urterekin, entrenatzen zenuen, baina uste dute 11 urte arte partidua jolasten ez dituzu. Beraz, hemen ordu asko pasata, gero beste kanpo batzuk badaude, bereziak direnak, azkenean, igual behar bada Ursulinas kanpo, zaharra, orain bota dute eta berri bat egin dute eta asko hobeto dago, baina nire Nafarroako selekzioarekin lehenengo entrenoa han izan zen, eta Altsasuko neska bat Iruñara jutea Nafarroako selekzioarekin entrenatzera edo probetara behintzat, oso polita izan zen, eta asko momentu politak izan ziren. Hasi zinen zure hasierak Altsasuko taldean, beraz? Bai, Altsasun hasi nintzen, hori lagunekin edo Altsasuko neskekin, eta gutxinaka, talde bat sortu genuen, kluba hasi zen, helduak ziren jokalariak bazeuden, eta niretzako begiratzeko izpilu bat ziren, eta gaur egun ezagutzen ditut, kaletik egoten gara, eta beti galdetzen didatera ea zer moduz juten den saskibaloia, zerenetan beraiek ikusi zuten zen olako ibilbidea izan nintzen, 7 urtetatik 16 urte bete arte.
Eta haurtzarotik, kronologikoki, hola, zure ibilbidea nolakoa izan da? Hemendikan Altsasutik nora joan zinen? Beitu, oso polita izan da. Azkenean hemen hasi nintzen, eta 7 urtetatik 16 urte bete arte, 16 urterekin Iruñatik deitu zidaten Ardoi taldera juteko. Eta, bueno, uste nuen nire momentua izan edo ailegatu zela, Altsasutik juteko, eta han egon nintzen 2 urte, Ardoin, 2 urte terdizen, eta Gabonak eta gero jo nintzen, Espainiako txapelketa bat jolastu ondoren, Nafarroako selekzioarekin. Eta, bueno, han egon nintzen 2 urte terdi, 18 urte bete arte, junior maila bukatu zenean, Nafarroako txapelketa irabazi genuen, eta, bueno, Espainiako txapelketa bat jolastera joan ginen Zaragozara. Eta han egon zen lehenengo mailako taldeko ordezkari bat, eta nirekin hitz egin zuen, eta oferta bat egin zidaten profesional mailan jolasteko edo jokatzeko 18 urterekin, beraz Zaragozara jo nintzen. Ikasketak egiten dituen momentuan, profesional mailan nengoen bai, eta 4 urte zan egon nintzen, eta ikaragarri ona izan zen momentu edo garai bat. Eta gero 22 urterekin, bueltatu nintzen etxera, Iruñara, proiektu oso erakargarri bat egin zen, 2. mailatik lehenengo mailara igotzeko nahiarekin, eta beste 4 urte bota nituen hemen lehenengo mailan Obenasan. Eta gero, talde hori porrotera joan zen, azkenean diru falta eta krisiaren bitartez, talde askok pertsana jaitsi bar izan zuten, eta hori gertatu zen gure klubean. Beraz, orain dela 5 urte, Gernikatik deitu zidaten, 2. mailan zegoen proiektu beste erakargarri bat, eta urte horretan bertan, lehenengo mailara egon ginen, eta hortik ona, gaur egun arte, Gernikan jolasten dut, nire 5. urtea da, eta kapitaina bihurtu naiz, beraz, ikusi nola aldatu diren gauzak. Txikitatik profesional izatera, amets hori bazenuen? Ez zen amets bat, eta amestu ere ez nuen egiten, saskibaloian niretzako ongi pasatzeko momentua da, kirola egiteko edo maite dudan kirola egiteko aukera izateak niretzako premia ikaragarria zen. Beraz, ez nuen inoiz espero. Gero 16 urterekin, Iruñara juten zarenean, maila pixkatxo bat igotzen da, baina ez nuen bat ere espero. Eta gaur egun ez dute profesional maila olako modu berezian ikusten. Baizik eta ondo pasatzeko eta nire hobia lana bihurtu dudan gauza bat da, eta ogore bada niretzat, eta ikaragarria da, baina ez nuen espero. Gogoan duzu lehenengo eguna kantxetan profesional bezala? Bai, noski, 18 urterekin hori Zaragozan nengoen, eta bazuden partidu batzuk gutxi jolasten nuela, hori egia da. Azkenean, lehenengo ailegatzen zarenerako, profesional maila ikusten duzunerako jokalari ikaragarri onak daude. Eta nire debuta izan zen uste dute Zeltaren kontra, Príncipe Felipe pabelloian. Nire gurasoak hor zeuden, eta momentu hunkigarri bat da niretzako, goratzen dut irrifar batekin. Eta orain ikusten dut urte asko pasa dira ja, baina urduritasun hori gaur egun gutxi sentitzen duena, baina momentu horretan oso urduri nengoen, eta hor hasi nintzen profesional mailan prestatzen edo heldutasuna lortzen. Aipatu dituzu gurasoak. Gurasoak eta lagunak zurekin beti horri izan dira, kantxan? Bai, nire gurasoak partidu guztietara joaten dira. Beraz, esan behar dut, liga bukatzen denean, ez daukate zer egiterik asteburuetan, eta esaten didatera noiz hasiko garen berriro hurrengo denboraldia zen, eta bidaetzeko hori, grina hori, faltan botatzen dute. Partidutko emaitzak edo intentsitate hori, ni ikusteaz gain, nire taldekideak bebai, beraientzako alabak itziagango balira bezala hartzen dituzte, eta gero gurasoek, beste gurasoek, beste juten den jendearekin oso ondo eramaten dira, eta niretzako hori postasun handia ematen dit. Eta gero nire lagunak, anekdotaren bat lagunekin? Anekdotaren bat, bai. Nire lagunak Altsasukoak dira, eta Zaragozan egon nintzenean nire urte betetzerako,
hantxe agertu ziren kantxan niri sorpresa bat emateko. Aste guztian zehar nire ama zegoen galdetzen, inoiz galdetzen ez zituen gauzak. Zein da zure etxeko helbidea nahiara edo zer egingo duzu zapatu gauean eta ni, ama, zertarako galdetzen didazu hau? Eta, karo, gero, partiduan nengoen, geundenean, ikusi nituen, beroketa ariketak egiten ari ginen, eta ni gora begiratzen dut, eta nire kuadrillako, zenbaitek agertu ziren kamiseta batekin, nire argazkiarekin, nahiara animatzen, eta, niretzako nik ikusten nituen, eta zer egiten duzu hemen? Eta gero, beraintzako anekdota beste txiki bat, inoiz ez ziren Zaragozara jun, edo partidu batera jun, beraz jarri ziren partidu, kontrarioko jendearekin aldean, eta gero gure peñakoek, bonboarekin zeuden guztiek eta deitu zieten beste aldera juteko eta beraiekin jartzeko, nire taldea animatzeko. Baina niretzako sorpresa oso polita izan zen, gogoan dut eta gauza horiek berreskuratzen ditudanean nabaritzen dut zenolako lagunak dituedan. Lointe Gernika Bizkaiako jokalaria zara. Bai. Kapitaina. Bai. Noiz hasi zinen kapitain moduan eta jakin badakigu ere aurrek urtean 200 partidu betetzerakoan, holako omenalditxo bat egin zizutela, konta iguzu horri buruz. Beitu, Gernikara llegatu nintzenean bigarren maila zeuden eta proiektu ambizioso bat zeukaten lehenengo mailara igotzeko. Eta justu momentu horretan edo urte horretan, denboraldi horretan, igora fasera jun ginen eta igora fasean oso ondo egin genuen eta lehenengo mailara igo ginen. Beraz, urte horretan niretzako oso espeziala da, zen eta azkenan zure ibilbidea berriro egiten duzu gora, bigarren maila egotean niretzako ezen atzera emateko pausu bat izan, baizik eta aurrera pausu bat, indarra hartzeko eta gero lehenengo mailara bueltatzeko berriro. Eta niretzako oso urte berezia izan zen. Azkenean berriro jokalari moduan gogo horiek berreskuratu nituen eta niretzako Gernika oso berezia bihurtu da horregaitik, heldutasuna lortu dudalako herri horretan. Ailegatu nintzenean, Gernikako jokalari desente zeuden, orain gutxiago daude, profesional mailan azkenean fitxaketa asko daude eta, baina urte horretan igoera fasean bi kapitain zeunden, Ane eta Judit, eta Gernikarra dira, eta Gernikako balore horiek erakutsi zidaten lehenengo momentutik. Eta orain, Gernikar bat izango edo sentitzen naiz pixkatxo bat, asko eman didatelako eta ezakit hainbeste emanaldietan beraiei, baina oso harro sentitzen ez jolastearren. Han hasi ginen eta urteak pasata, jokalariak erretiratzen joan ziren, eta azkenek urtean Judit zegoen kapitain moduan, eta bigarren kapitain moduan niri jarri zidaten, entrenatzailearekin hitz egin nuen, eta esan zian nahizu nahiera, bigarren kapitaina zu izango zara. Niretzako hori ikaragarria izan zen, azkenean kapitain izatea oso polita da, erresponsabilitate gehiago daukazu, baina oso polita izan zen niretzat. Eta orain dela 3 urte beteko dira ni kapitain moduan lehenengo kapitain ezela, eta lehen esan dizuan moduan hori bada Gernikako klub baten kapitaina izateko gauza, eta Liga Femeninako kapitaina izatea azkenean 14 talde daude lehenengo mailan eta kapitaina izatea talde horretan niretzako hori bat da eta ez nuen espero, beraz oso ondo sentitzen naiz. Zeintzuk dira zure egin beharrak, gehien bat kapitaina bezala? Jokalari normal bat naiz, azkenean jokalari bezala edo kapitain bezala nire gustatzen zait gutxi hitz egitea, asko begiratzea eta asko obserbatzea, eta azkenean entrenatzailearekin uste dute pixkatxoa gehiago hitz egiten duzuela, taldea zelan doan hitz egiteko, kantxan alduzun eta hoberen egin behar dituzu gauzak, eta kontagiatu pixkatxo bat, ezta? Indar hori edo irabazteko gogo horiek momentu txarretan positibo izan barzara, asko animatzen ditut nire taldekideak eta nik uste hor dago lan, ezta? Aldagelan ez daude arazorik, beraz kantxan saiatzen naiz adibidearekin lan egiten eta ni ondo edo
edo lan egiten badu nire taldekide lan egingo dute, eta bueno, ohore bat sentitzen duzen eta beti nire jokalariak, edo nire taldekideak nirekin egon direlako, eta niretzako hori esaten du gauzak ondo egiten ari garela. Ze ligak edo markatu dizu gehien eta zergatik? Bueno, oraintxe bertan gure liga asko hazi da, Dia patrozinatzailea sartu da, Liga Dia deitzen da, eta bueno, gauzak gero eta gehiago egiten dira eta gero eta hobeto. Aurten egin ditugu, bueno, Open Day deitzen den gauza bat, eta Frantzian egiten zen moduan, adibide bezala hartu dute, eta aurten egin dugu, bueno, lehenengo jardunaldia, guztiak Madrilen jokatzea, eta, bueno, partidu guztiak, jardunaldi horretako partidu guztiak, kantxa berdinean jokatzen dira, eta asteburu osoan zehar partidua jolasten dira hor, eta prentsa aurrekoak eta ematen dira, eta hori, bueno, nibela ematen dio ligari, eta hobetzen doa, baina aurrera pausu gehiago eman behar ditugu. Baina niretzako igual gehien sentitzen dudan edo nire denboraldi hoberena Gernikako lehena izan zen. Igoera fasera joan ginen, eta han lortu genuen lehenengo mailarako biletea. Eta gainera anekdota oso polita badaukat, zen eta bueno, igoera fasera joan ginen, eta ez ginen favoritoak, baina bueno, igoera fasean zeozer gertatu, zeozer egin aldugula, badakigu, horretarako lan egin duta. Bueno, Logroñon zen igoera fasea, eta Gernikatik Logroñora juteko autobusa itxaroten geunden, eta, karo, kotxeekin etortzen dira, delegatua, presidentea, entrenatzailea, eta 3 kotxerekin hor geunden. Eta, karo, kapitaina zen, kapitaina Oia Judit, eta gero ni bigarren kapitaina nintzela, esan zuen Juditek, eta autobusa noiz dator, eta ez goaz autobusez, nola ez goazela autobusez, eta ez kotxez goaz, eta esaten zuen, nola joango gara, igoera fase batera, igotzera, edo igotzeko helburuarekin kotxez, eta bai, alaxe egin ginen, alaxe egin genuen, kotxe batean joan ginen, bueno, 3 edo 4 kotxetan joan ginen, eta gogoratzen naiz kotxe batean, polo batean, oso kotxe txikia den batean joan ginen delegatua eta beste 3 jokalarik, eta bueno, maleteroa oso txikia denez eta gure poltsak arropa asko eramaten genuenez, bueno, gogoratzen izan ni hemen nengoela, Judit beste aldean zegoela, kapitaina, eta atzeko erdian, bueno, poltsa guztia geneukan, bat ere ikusi gabe, besteari ikusi gabe, eta bueno, eta gauza horiek, asko gogoratzen gara, elkartzen garenean edo kafe bat hartzen dugunean, eta momentu horiek beti gogoratzen dituzu, momentu onak izango balira bezala, eta hori da iraungo duena bizitza osoan zehar. Gero fasea bai oso ondetaratzen, baina anekdota horiek... Anekdota politak gelitzen direla. Anekdota politak eta bizitza guztirako, hori egia da. Beraz, balorazio bat egingo bazenu, zure ibilbidearen balorazio bat egingo bazenu, ze sentimendu gelditzen zaizkizu? Beitu, saskibaloia gauza asko eman dizkit, eta balore asko eman dizkit. Azkenan, nik ematen diodana saskibaloiari uste dute gutxi dela, berak ematen dionanarekin konparatuta. Bizipen asko, momentu hon asko, lagun ikaragarri honak eman dizkit, eta momentu txarrak badaude, baina momentu honak asko gehiago dira nire ustez. Beraz, niri ez bakarrik saskibaloia baizik eta kirolaren munduan egoteak niretzako oso garrantzi handia dauka niri heldutasuna edo eman didalako. Eta gainera, kirolaren munduan jende asko ezagutzen duzu, balore asko ematen dizu, eta taldean lan egiteak, sakrifizioa behar duzu profesional mailan egotean, eta momentu oso onak nire bizitzarako erabiltzen, edo nire egunerokotasunean erabiltzen ditudala, eta saskibaloiak edo kirolak eman didanak. Beraz, balore horiek eskerrak eman nahi dut nire gurasoei eta nire familiari beti nire ondoan egoteagatik, eta momentu honetan badakit ondo egongo direla edo nire ondoan egongo direla, baina txarretan ere deitu barik badakit hor daudela, eta jaso ditudan balore horiek beraiei esker dira, beraz beraiei gabe ez nintzen hemen egongo, hori argi daukat. Eta orain aldira joaten baldin bagara, ze momentutan aurkitzen zara nahiara?
Bueno, oso pozik nago saskibaloian. Azkenean, sorte asko izan dut, azkenean lesio gutxi izan ditut eta oso sendatuta daude. Beraz, fisikoki oso ondo sentitzen naiz, psikologikoki saskibaloia heldutasun batekin ikusten dute, hori lasaitasun batekin jolasten dut partiduak, ondo sentitzen nahi jolasten eta disfrutatzen. Beraz, disfrutatzen duen momentura arte, hemen segituko naiz saskibaloian, eta disfrutatu ezkero, ondo aterako dira gauzak, beraz, hemen segituko naiz, gorputzak agur esaten didan arte. Eta nola aurre ikusten duzu zure etorkizuna epe labur batean? Epe labur batean, Gernikarekin kontratua daukat, oso ondo sentitzen izan, eta nire etxea izango balitz bezala ikusten dut. Ligan oso ondo gabiltza, Erregina Kopa jolastu dugu, aurrera pauso bat eman dugu aurten Europako Liga jolasten, eta aurrera pauso txiki askorekin asko hazten ari den klub bat da, eta etxeko jokalari bat sentitzen naiz, beraz, non egongo naiz Gernikan baino beto, eta momentuan bertan kontratua dekot, beraz urte bat daukat, eta ez dute aurrerago ikusi nahi zen eta oso ondo nago momentu horretan, eta aprobetxatzeko momentu bat da uste dut. Eta epe luze batean, uste alduzu agian magisteritza lana berreskuratuko duzula edo hortaz egingo duzula? Bai, ni argi daukat saskibaloia bukatzen denean ikasketak egin ditut horretarako. Azkenean kirolariok bebai behar ditugu beste jakintza batzuk, eta kirola bukatzen denean badakigu zeozer egin behar dugula. Nire kasuan magisteritza ikasi dut, eta magisteritza munduan lan egiteko gogo handiekin nago, eta bukatzen dudanean horretan saiatuko naiz lan egiten, uste dut gustoko dudalako, nire lana orain izan saskibaloia den moduan magisteritza bihurtu nahi dut, eta horretan nire bizitza gozatzen saiatzea. Hemen daukagu nire ibilbideko gauzak, ez da? Hemen ikusten dugu lehenengoa nire debutekoa izan zela, Zaragozekoa. Gero etxera bueltatu nintzenean, Obenasa taldean, bigarren mailatik lehenengo mailara igo ginela, azkenean Iruñan jolastea, naparra izanik, ohore bada niretzako. Hirugarrena aurtengo kamiseta da eta Eurocupeko logoa dauka, eta Europan jolasteko aukera izatea niretzako oso berezia da. Eta gero, uda guztietan egiten dugun Euskadiko selekzioarekin torneo txoren bat jolasten dugu, eta oso horren nago, bai. Betik ikusten duen bezala, 6. Nire profesional mailan beti 6 eraman dut, ezakit zergatik, niretzako zenbaki espeziala da edo berezia da, baina hala eman zelako. Beti 10 edo beste egunen batean espeziala, beste izen bat edo abizen bat jarri izan duzu? Orain dela 3 urte, aukera izan nuen galdetzeko klubari, ea bigarren ekipazioan ea nuen Fernandez jarri, nire amaren abizena data. Zen eta batzutan galdetu zidan, aizu nahiera, zergatik beti 10 jartzen duzu, eta noizbait, ea Fernandez jartzen duzun. Eta, sorpresa txiki bat eman nahi dion, edo omenaldi txiki bat eman nahi dion amari, eta hala egin nuen. Eta ikusi zuen Fernandez egoela, eta, uste negar pixkatxo bat egin zuela emozioz. Zergatik, Altsasuko zapia hemen? Niretzako ohore bat da, profesional mailan nago eta etxetik kanpo denbora asko nago, baina Altsasun bizi ditut nire bizipen guztiak, eta ohore bat zen niretzat, Altsasuko festei hasiera ematea. Festak hasi zirenean jende guztiak esaten nuen oso pozik zegoela ni botatzeko edo ni aukera izateko, eta berotasun hori ez dut inoiz ahaztuko. Iluntzean uraren ertzean errailu baten argia, ene maiten bihotz jolasean olatu zituztin artean. Nahiara, gizartearekin konprometituak izan gara?
Bai, noski. Azkenean gizartea bizi garen lekua da, eta guztiok batera zaintzen ez badugu, porrotera joango da, beraz, bai, hortan oso kontzientzia ona hartu behar dugu, zaindu behar dugula, eta guztiok batera egiten badugu asko hobeto. Natura zaintzen aldugu? Behar duguna baino gutxiago. Natura behitu hemen gaude eta zenolako postasuna ematen digu leku honetara etortzea. Baina zaintzen ez badugu, hau desagertuko da eta ondorioak gatzak izango dira. Bidaiatzea gustuko duzu? Bai, bidaiatzea gustoko dut, baina urtean zehar asko bidaiatzen dugu. Beraz, denboraldia bukatzen denean altxasugon egoten naiz eta bidaiatzea gutxi egiten dut, hemen oso lasaitasunez hartzen dudalako eta nire oporrak hemen herrian pasatzea gustoko dudalako. Azkenaldi hontan, adibidez, nora bidaiatu izan duzu? Bueno, urtean zehar penintxula osotik egon gara, eta gero Europan jolastearren Frantzian egon gara, Hungrian egon gara, edo nire ibilbidean talde askokin Europatik egon gara, eta Senegalen ere Euskadiko selekzioarekin, baina orain dela aste pare batzuk lagunekin joan ginen bilatzera, hondartza ikustera, eta egun lasaitasunez bizitzeko egunak pasatzera, beraz hemen gertutik. Egun bateko ateraldia egitekotan, mendia ala hondartza? Zen olako galdera. Mendian hasi naiz, beraz mendia oso garrantzitsua da niretzako, baina hori bai, oporretan eta lasaitasuna bilatzeko hondartza asko gustoko dut. Hiria ala herria? Uste dut herria. Beti herrian egon naiz, beraz herria lasaitasunez ikusten dut, hiria behar bada gauza gehiago ditu, baina niretzako lasaitasunaren bila banator, herria da nire destino hoberena. Herri txikia edo herri handia? Ez dakitzen olako herria den Altsasu, baina Altsasu bezalako herria gustoko litzaidake, ero Gernikan oso ondo nago bai, eta asko handiagoa da, beraz ertaineko neurrikoa hartuko nuke. Mitozalea zara? Ez naiz bat ere mitozalea, baina errespetuz eta gogoan direkin hartzen dut edozein motatako informazioa. Sukaldari trebea zara? Bai, sukaldean ordu asko sartzen ditut eta gustoko dut gainera, beraz lagunekin edo nagoenean beti txokoan, gustatzen zait beti sukaldean egotea edo beraz bai, asko gustoko dut eta jende askorentzako bada, asko hobeto. Bizitokiak eman dezake bizitpoza? Bai, noski. Bizitokiak poza ematen du, edo postasuna ematen du, baina are gehiago zure pertsona, zure familia, zure lagunak, zure familiaren gertutasuna izateak nik uste ematen dizula postasuna. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat? Behitu, nik esango nuke Laga hondartza, Gernika ondoan dagoen Laga hondartzan niretzako hori gertutasun hori ematen dit, lasaitasun hori ematen dit, eta nik esango nuke nire lekurik espezialenetakoa dela. Lasai eta ongi egoteko baita ere egoera bat? Familiarekin, lagunekin eta nahi dudan jendearekin edo maite dudan jendearekin egoteko momenturen bat niretzako postasuna hori bizitzea da. Irakurtzeko liburu bat? Behitu, lagun batek orain dela urte asko esan zidan liburu batek La sombra del viento uste dela, eta oso ondo dagoela. Filme bat? Behitu, ez naiz oso zinezalea, baina eta orain ez dut gogoratzen noiz joan nintzen zinemara azken honetan. Ze leku du euskerak zure egunerokotasunean? Behitu, orain dela urte asko hemen Altsasun egunerokotasunean garrantzia asko zuen, gero Zaragozan egon nintzenean pixkatxo bat albo batera, beharrezkoa zen albo batera ustea zen, eta zen hitz egiten, baina orain dela 5 urte Gernikara ailegatu nintzenetik, egunerokotasunean badago, zen eta taldean hitz egiten dugu euskeraz, herrian bertan jende guztiarekin hitz egiten dute euskeraz, eta leku garrantzitsua dauka euskera nire egunerokotasunean, bai. Lagunen laguna zara? Bai, nire lagunak oso garrantzitsuak dira niretzako, eta oso zorte handia daukat hemen nire Altsasuko laguna eta ezagutzen ditudan lagunak beti hor egongo direlako eta gainera nabaritzen dudalako.
nola uste duzu izango dela mundua hemendik 50 urteetara? Zerbait aurreikusi aldaiteke? Bai, aurrerakuntza bereziak egongo dira eta bueno, ikuste dugu orain interneta sartu dela eta gauza mobilak sartu direla, igual 50 urtetan egongo gara, bueno, ilargirako bidai bat prestatzen, baina ez dakit. Nik uste, bueno, ikusiko dugu. Harremanak lantzeko modua hirietan, herrietan, uste duzu egokiak aldirela gaur egun? Bueno, aurrerakuntza horiek alde onak eta alde txarrak dituzte. Alde onak, bai, behar bada New Yorken dagoen pertsona batekin hitz egin alduzu, bideoiamada bat egin alduzu, eta hori gertutasuna ematen du. Baina, bueno, nire bizitzan nahiagut kafe bat hartzea aurrez aurre. Zoriontsu izateko errezeta bat. Ai, ama, ez dakit, zoriontsu izateko, zure jendea ondo egoteak, zu zurekin ondo egoteak, hau da, dirua garrantzitsua da, baina ez dizu postasuna edo zoriontasuna ematen, ni hemen nagoenean oso zoriontsua naiz, eta nire alboan dagoen jendea zoriontsu bada, niretzako zoriontasunezko momentu bat izango da. Naiara Diez, 3 hitzetan. Naiara Diez, 3 hitzetan, hau, zaila da. Lan egiteko gogo askorekin nagoela beti, eta beti lan egiten lortu dut nahi dudana. Gero nire familiarekin gertutasuna ematen edo gertutasuna duen neska baden naiz. Eta gero, humila naizela uste dut, beraz beti uste dut normaltasun horrekin ikusten dudala bizitza, nire egoera eta nire alboan dagoen guztia. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.